Oindala urte bete hasi nintzen lanian umiekin. Eta argi eta garbi ikusten da, beraik ez dakatela arazo bat bez, beraien ergela besarkatzeko eta ateratzeko dakaten dana, baina uste dut gizartean orokorrian beti seriotasunez harremantzen garela gainera, eta bai, bada berriz jolastia, berriz ez ume izatea, sino ja nagusi izatea eta jolastia, ondo pasatzea, disfrutatzea eta besarkatu zure barneko ergela. Eta azkenian uste dut dano dakagula barruan, ergel bat esan beharrian, izan aldogu komisidade bat edo lako zehose. Eta hortik andoia, azkenian bilatzia bakoitzak zelakua dan, eta hori jun ateratze. Nik adibidez hasi nintzanean bai nik ez dekan proposamenen bat. Osea, ez nintzen jun lehengo tailerrera pentsatzen klauna izango naiz. Eta ez naiz, amaterra naiz. Baina gauzia da jendia ezagutzia klauna eta gero bakoitzan nahi daben bidea hartzea. Nik uste dela politxa hasteko eta ezagutzeko pixkat zenen inguruan. Normalian klasiak 3 zatitan banatzen ditut. Beroketa bat, normalian jokuekin izaten dela, gero teknika bat edo oinarri baten ezagutza edo lako zehose, eta gero bukaeran improvisazioak itzen dira. Ez dakit edo zein dan kapaz, jendia oso itxia dena eta igual egisa da pizkat zabaldu behar zala. Azkenean improvisazioetan bebai jendea horrian jartzen zara. Baina benetan oso erreza egiten dela, azkenean lehen esan duten moduan tailerrak daka bere prozesua eta jolasen bitartian ja taldia sortzen da, gero teknikak ikasten bebai horretan zentratzen zara eta normalian improvisazioak ez diaz urten eta hain zehose. Izaten diaz bideratuak eta orduan errestasun esartzen dozu martxa. Eta edo zeinek hartu aldau parte, jende askoak esan dozta, lotxatia naiz. Eta igual zure klauna lotxatia da. Ez daka zertan izatia danok ez gara hemen aurrera botatzen edo amilegitik bera botatzen edo. Nire ikuspuntua baina arazoak behiratzean ezberdina da, azkenean gauza asko igual ez ditut ikusten arazo bat bezala, edo ez dakit, moduren baten lasaitu dozta bizitzan zihar. Nire Aritz Navarreta, referentia. De hecho, Topa Klaunian ezagutu nean pizka gehiago, baina lehenengo urtean jo nintzanean. Baina, niretzat Eibarko referentia da bera. Buelta nintzanean Eibarrera gisa da, ez nebala topa jarraitu neban Donostira juten urte batzuk, baina ezin neban. Eta ointxe Ipuruara junez berriz bizitzera. Eta entera nintzen hor Merkatu Plaza zabaldu zutela, beti itxita ezagutu dutela. Asociazioak eguekin berbetan, kriston lana da bizela itxen hor, eta pizkat matia bueltan. Osea, 16 pertsonaraino bebai ondo. Orduan jende gehiago apuntatzea nahi badau bebai, gehiatorriak izango dira. Eta zelan ezin behar dabe apuntatzeko? Kartelan agertzen dan telefonuan, nire telefonua. Baina hori, kartelan agertzen dan, hemen agertzen dan telefonuan. Hora, idatzi da deitxetan. Hori da.